Ahotsa giza komunikaziorako erabili ohi dugun tresna da. Honakoan, horrezaz gain, gorputzaren baliabideen ezagutza sakontzeko erabiliko dugu ahotsa. Tonua, altuera, timbrea eta ñabardura ezberdinak aurkitzea da, beraz, atal honen eduki nagusia. Izan ere, ahotsaz objektuen hotsa imita dezakegu. Entzun, entzun aizkora. Entzun mailua. Pum, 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 pum. Entzun autoa martxan jartzen. Rum, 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 rum. Zuetako batek hitz bat esango du hitzaren silaba bakoitzari mugimendu bat erantziz. Eta gero, besteek imitatu egingo duzu, eh? Hasi. Li, bu, ru, a. Li, bu, ru, a. Animalia isilenen hotsak aurkitu eta esan. Esaterako, inurriak nola egiten du? Tibi, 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 tibi. Eta dordokak? Eta arkako suak? Doin, doin, doin. Eta arrak? Orain nik onomatopeia batzuk esango dizkizuet eta haiek adierazten dizkizuen ekintzak burutuko dituzue. Xiu. Pataplof. Txof. Ona hemen gure orkestra. Ikus dezagun nolako hotsa ateratzen duen musikatresna bakoitzak. Bum, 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 bum. Paf, paf, paf. Iu, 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 iu. Orain, zuzendariak eta musikatresnek obra interesgarri bat eskainiko digute. Aurrera. Ez dakizue ongi zenbat zarata egiten dugun ohetik jaiki eta eskolara joan bitartean. Entzun, entzun. Zarata franko egiten dugu, eh? Konturatu zarete? Beno, orain, denon artean txiste bat osatzen saiatuko gara. Txistea hauxe da. Aita, aita, termometroa jaitsi da. Asko? Bai, bai, kaleraino. Orain, zuek, zuetako bakoitzak, dagokionean dagokionitza esango du eta ea lortzen dugun txistea pertsona bakar batek esango lukeen bezala esatea. Prest? Aurrera. Aita, aita, termometroa jaitsi da. Asko? Bai. Bai. Kaleraino. Oso ongi. Entzun dezagun orain aparailu honek zer jaso duen. Aita, aita, termometroa
Asko? Bai. Kaleraino.